Ya. Ya está, Bai, gauza ez da lagertzen inor da honik, orduan. Itxingo gugu. Ni ba. Bizkat itxingo gugu, ja. Azten gara. Igual ez. Eta bostera. Bueno, pizkatxo bat itxoingo dugu eta bostera arte edo jendia gehitzen joateko, bai? Sartzeko denbora hori emateko. Alda boste hortatu dentzuten da? Bizo bizkarra. Bueno, kaixo guzti hori, hasiera emango diogu, daka honekin zueri informazioa eskaintzia eta era berdina zuen zalantzak ere argitzea. Nik uste duzuen bezala ludotekako eta txutxamaikako bizitzaileak gaude gaur, eta hasiera emango diogu azalpenak emateari. Dakizuen bezala, bueno, espaldin badakizu bestela, dakazue txatian idazteko aukera, gu jungo gara txateko hori irakurtzen eta zalantza horiek argitzen. Orduan, espada ondo entzuten edo helburu nagusia 2-12 urte bitarteko
herriko aurrei euskarazko aizi eskain. Oin informazioa hau ematen dugun arren, emango dizuegu ere, bidaliko dizuegu informazio guztia idatzita, orduan joan, gero bidaliko dizuegu informazio guztia. Orduan, hau pixka gehiago izango da, entzuteko, eta zalantza baldin badaude momentuan galdetzeko, eta erantzuteko. Hori, gure helburu nagusia, 2-12 urte bitarteko ludotekako lantaldea eta txutxamaikako lantaldeak elkarlanean 4 aste eskainiko ditu. Hasiko dira, guraso batzu duen kezka eta salata, erabaki izan txoko osagarriak ere ipintzia. Eta orduan, uztailean 19-tik 30-era 2 astez txoko osagarriak. Baitxa ere, bai udaldi gisa gehi goiztxoko oie, parte hartzeko. Goiztxokoa izango da 8-retatik 10-etara, eta HH-ko aurrak elkartuko dira kulturretxeko sotuan, eta LH-ko aurrak merkatuko plazako 3. solairuan. Bai, eski. Batek idazteko ia ondo entzun eta ikusten da. Bai, norbaitek aukera dukiko luke mesez idazteko ia ondo entzuten dozuen eta ondo ikusten dozuen? Bai. Agitxo, Ontxe jarritxuko dugu, Bale, ondo, entzuten duzuela. Esko mozten da, entzuten. Ez du zora entzuten. Bale. Ezina etxatera sartu, moten du. Linka ez da bi. Bale, bai, oso moten da bala, eta posible duzuen mesezgentatzea YouTubeko kanalean ia 2 zuzeneko jarri dutxugun batera. Zagartute batzuk beste baten daudena santuta, nola posaz. Bai, YouTubeko kanalean. Bitxartan jantzen dut. Bai, tarte bat hartuko dugu oin irakurtzen gabizta ez duzuela batzuk ondo entzuten, mosketak eta daudela, orduan tartetxo bat hartuko dugu konpontzeko eta ontxe jarraitzen dugu. Bueno, jarraitxungo dugu, bai, ematen duan ez ja hobeto dabil konexioa, eta, bueno, 21-tik uztailak 16 izango dala, hortaz gain, atxutxamaikak txoko osagarrizak ere jarri dituela uztailak 19-tik uztailak 30-era, 2 astez, eta momentu guzti hortan ziar ere, izena eman duzuenak, goiztxoko aukera eukiko duzuela ere, 10-etara
goizetan. HHQak kulturretxeko sotuan elkartuko zerate, eta LHQak Merkatu plazako 3. solairuan, hori goiztxokoari dagokionez. Bueno, aipatzea nahi dugu zeintzu dian gure zeharlerruak. Guk 5 zeharlerron gainean itzen dugu lan, udaldi honetan, lehena izango zen euskararen erabilera. Gure asmoa da aurrak euskeraz albezain beste itxia eta itxe hortan ondo pasatzea. Hau da, euskerazko bizipen positiboak sortzea. Eta hortarako hainbat ekintza sortuko ditugu, hau bermatu hau izateko. Bigarrena izango da eskidetza. Eskidetzari dagokionez, haur bakoitza beran osotasunean hartzea nahiko dugu eta momentu baten ere saiatuko gera ez itxean inungo genero bereizketarik generoari dagokionez. Hirugarrena izango zen sormena. Hau da azkenengo urtietan txertatu dugun beste atal bat, ikusten dugulako aurrak sormen handia dakela eta askotan sormen hori moduren baten edo zapaldu edo itzen dugula eta gustoko zitzaigun bereiek sormen horretatik abiatuta aizi eskaintza on bat eukitzia. Orduan, udaldeku guzti honetan ziar, sormenari ere beran lekua lagako diogu eta saiatuko gera ekintzak eta planteatzen beraien sormen hori lantzeko eta sortzaileak izateko. Laugarrena izango da inklusioa. Honen helburua da aurra bere osotasunean hartzea, beran gaitasunetan jartzea fokuak eta eraginagotia eta pixkate sortzia eremu bat nun bakoitza dan bezalakoa onartuko dan eta dan bezalako hortatik anez ondo pasatuko daban, sormena landuz, eskidetzaileak izaten eta euskararen erabilerarekin. Eta 5. izango da parte hartzea. Gure helburua parte hartzean adinean arabera desberdina izango da. Gerala, adibidez, aukerak eskaintza, zen nahi zodozu egin, hau edo bestea. Eta LH6an bukatuko genuke gehiago, eurekin ekintzak sortzen, zer nahi duten, nola sortuko dugu hori, zer ingo dugu hori lortzeko. Piskat, mailan arabera ez, gaitasunen arabera eta haurtzaroko etapen arabera kontuan hartutako parte hartze bat sustatzea nahi dugu. Bueno, gure zeharlerro horiek landu ahal izateko hainbat item hartuko ditugu kontuan eta itemak zerrendatu ingo izkizuet, zeintzuk izango dian, zuek ere gutxi gora bera nolako ekintzak edo zeri lotutako ekintzak ingo ditugun jakiteko. Izango di alde batetik natura, sormena, jolas librea, inklusioa, hizkuntza eta komunikazioa beraien artean euskeraz izatea, zentzumenak lantzia, aniztasuna kontuan hartzea eta gauza ontzat ikustia, parte hartzea bermatzea, aurren hiriari dagokion proiektuan pixkate elgoibartarrak dian enean aurrak ere elgoibartar sentitzia eta euren herri xabi urtzia, ez? Komunitatea, elkarlana eta baitxa ere emozioak eta autozaintza. Norberari begirauta eta baitxa bestieri begirauta ere elkarren artean harremanak sortzen dituzten momenturako adibidez. Ez dakit honeri buruzko galderarik dakazuen edo bestela ingo duguna da bukaeran galdera guztiak irakurtzen guaz eta juten gera erantzuten bukaeran, ezta? Bale, borein miele kontauko dizue proiektukako eskaintza. Ondo bene. Bueno, informazio behar dut egun zuei, gero ere alda sortuta, edozen momentutan gaudegu ezka hoxek eskatzeko. Adikako eskaintzari dagokizunez, 5 programatan zatitzea gure eskaintza. Hemen daun berezitasunea aurten da, Kirinfaran banagoetiala, LH bat azatzalako abixadanea. Zeratik, segurtasunen neurri edila eta maskarilie erabiltzeko derrertasunik ez dauke benez, pentsau HH5 bakarrik lahatzi talde honetan. Orduan,
Apapa izango zen HH2, apariketan HH3 lau, firinfaran HH5, abixadan LH batetik 3, eta aldenik alden LH lautik 6. Apapanen koordinatzailea, Maialen izingoa, bialduko iztegu bere telefonua, bere informazioa. Jakin, gure programa danak, ordute berdina gebela, 10 gutxitik, ordu bat eta 10 arte. Eta, apapanen kasun, Kinkonen gelduko ia, eta bere kokaleku herri eskolia izangoa. Amar minutu hoxek, behatziek eta zamar gutxitik 10 eta gotarte hori da, bizen behala dauzkeben antzat, bat denbori emateko bisek guzteko 10etako, bai? Apapanen kasun irteera txikisek engoie, herriko leku desberdinetan, bolatokire, merkatu plaza, parkeak, gero umearen arropan gomendatzea izena jartzie eta motxilan aldatzeko erropie ekartzie. Apariketan, gorane izingoa koordinatzailea eta amene ordutei berdine mantendukoa eta gelditzeko leku izingoa parrokiko arkupiek, leku eder aldea. Amene, elgoiarko espazio ezberdinak eta engoetia irteerak, Herri Eskola, San Roque, Santa Clara, Mala, eta, amene umearen arropan izenak jartzi oso gomendagarrixe da, eta motxiliek hartzi bat aldatzeko arropakin. Hirugarren proiektu firinfaran da, nik negu izango naiz koordinatzailea, eta geldiuko parrokiko arkupietan, baina bolatoki aldea. Firinfaranen asteartetan egun pasak ingo juk. Horten, Saliobente, Deba, Zumaia eta Zarautz izango lekuek. Abixan Jone izingoa koordinatzailea eta pista beltzien geldiuko ia. Abixanen kasun, asteazkenetan engoiz egun pasak, eta, estatzen leheno, egun pasatan 5 arte izingoa da eskaintza, bai? Eta Saliobente, Zornotza, Landako urtegia eta Zumaia izingoia lekuek izitako egin da. Eta azkenen proiektua aldenik alden, Ander izingoa koordinatzailea, ordutei berdina izingoa, eta Mahalako parkien geldiuko ia. Irteerak ostegunetan izingo ia, eta hemen Saliobente, Oñati, Orio eta Landako urtegia izingo ia. Bai. Anderre jarretuko. Eskerrik asko, Miguel. Oin nito katzekatana da azkenengo atala itxia, biala oharrak, hor batzuk esango dizkizuet orain. Alde batetik lehengo oharra izango da, puntualitatea eskatzen dugula. Bakizue, oin, ordute gisa komentatu dizuena Miguelek 10 gutxitan bertan, esango dugu, topagune bakoitzean ja, bizitzaileak bertan nongo dia egoteko aukeria, bigarren umia edo topagune batera. Hala ere, batez ere, irtera egunetan igual garraio erabili behar dugulako, edo ikusi txaskaintzan 3 ordu horiek ditugunez, alik eta gehien aprobetxatzeko, hortan puntualitatea eskatzen dizuegu. Beste bar bat da, 11etakoa, eta ura ekarri beharko dozutela, ura botila izan alda, botillak txikixak handixak izan aldiaz, igual, orduan, pixu aldetik, botila erdi beteta ekartziekin igual, nekoa izan alda, ze beti behiratzen dugu juten gehan tokizetara, txurrixak eta egotia. Baldin badituzue, batez lehenengo egunetan, umiak lagatzeko zaitxasunak, honena izango da, proiektuko koordinatzailean gana jotzia, eta bentsako dugu zin izan aldan, irten ditia hortarako, bale? Ingo duguna da, aste honetan, bixar edo etzi bialiko dizuegu programazioaren taula bat. Hau da, ez da izango programak eta zer da ingo dugun agun bakoitzean, baina igual nola jongo geran, edo etxetik ekarri behar duzuen zerbait bihar dan. Adibidez, aste hartian kamisetak margotu behar ditugu eta etxetik kamiseta zar bat ekarri behar duzuen. Hori izango zen taula horretan agertuko zen. Beste bat da ere, programaketa bat egin dugu, prestatu dugu, hala ere programaketa hau malgua izaten da.
faktore asko daude jokuan, eta adibidez egualdisa izan alda bat, hemen bak egualdisa oso aldakarra izan aldana, orduan, taularregan agertzen dana, da izateko, zuek ideia bat eukitzeko, ez badau oharrikan ez ezer, hori da ingo duguna, eta egun horretan ekarri beharko zuena etxetik, baina, atendo egon beharko zeraztie, batez ere gure elbide elektroniko, bialdi izun koordinatzea okoitzak beren proiektuko elbide elektroniko hortan noizian begiratzen, igual aldaketaren bat egon alda, igual irteraren bat aldatu itxen da, izan dizudenten faktore horien eraginez. Eskertuko genizuen ere, etxetikan egusitzako kremia eman da ekartzia. Gero beste bat izango dare, ondo errepasatzia, ematen dizugun taula honekin, ondo errepasatzia, astian ziar, igual aurreko gunean, azkenian, eraban behar dugun material, txetik ekarri behar dugun hori begiratzeko, egun horretan egin behar duguna azaltzeko, pixkat errepasatzia aurreko gunetik, handaula egunean bertan, dano hobetuko da. Eta gero nahi patzia, ezingo dela etxetikan eser ekarri, salbuespenak salbuespen, eser hori izango zen, gailu elektronikuak edo jostailuak edo lakoren bat, ez dira zertan ekarri behar gure ekintzetan uel izan ziar. Lehen aipatutako ur amaiketako edo guk koordinatzaio bidaltzen dizugun taula horretan agertzen dan hori, ez? Barkatu, astu nahiz gauza bat, musuko erabili behar debenek, eskatuko gendun ere, bigarren musuko bat ekartzia ordezko bezala, ez dakit musuko apurtzen bada, edo guztitzen bada, edo zerbait ekartzen bada. Hala ere guk ezitzaiek ere eukiko dugu musukoak ordezkatzeko biharra baldin bada, Oina esplikau izotena pixkat, gobidatzen zaituzte gore pixkat, uniekin batera, irtera gunetan adibidez, aurreko gunean motxila prestatzen dugunean, eurekin batera motxila prestatzia. Eurekera argixo ukitzeko, eramandako otordu bakoitzeko jatekuan undakan, sepontza dan, aldatzeko erropian undakan, eta hola negunean bertan ere, hola erratzau izateko anontzako, ez? Berak argixo ukitzeko igual undakan nunditzuan gauza horiek. Oinetakoak alik eta erosuenak eskartuko genizuen, erosuaz izaten dira, pixkat, jolasen ibiliko gera, korrik ebiliko gera, ibiltzen, morduan izatea oinetako batu, benetan erosuak eta nina gustora jungo dana, eta ez dira nire emango edo erosuak izango dira zenak. Urixe itzen da banean, ere gobiatzen zugu, eskartuko genizueke, kartzia aterkisa biharrian zira bat. Eskozko modu haua da, azkenean aterkisa bat, beste trasto bat eramatia izan alda, eta orduan, ziratxo batekin nahikoa izango dela uste dugu. Aurrez bada onda aurkitzen, goizian aurrez bada onda aurkitzen, guk deskantzuan lagatzea gomendatzen dizuegu. Hori edortzen danean gure ekintzara, igual ez baldin badago ondo, ekintzan arabera igual ezin dago taldien erritmoa jarraitzu, eta ez dabalako ondo pasauko, ez dabalako ondo gustora gongo uste dugu. Eta gero ala ere ikusten badugu, ez dago ala ondo, eusin momentuta, behitzuko dizugu zuei. Eta beste bat izango da, unialen hori irten behar bada, behar dozuena da gure proiektu bakoitzeko koordinatzaileari abisu bat pasau, Gaur, aurra jaso biado tamabisetan, orduan ingo duguna da papertxo bat prestatuko dugu guk, eta bia datorren horrek edo zuek, bia datorren horrek inbiadako da sinatu papel hori. Gualdixan ziar, dauden segurtasun neurri guztixak bermatuko ditugu, protokolo bat martxan jarri gendun bai aurreko urteko udaldixan, urtian ziarreko hainbat ekintzetan, eta hola jarraitzuko dugu, Aurra ezin bada etorri ere, eskertuko genizuke benetan abisatzia. Abisua baldin bada urrengo guneko goizeko amaiketan, hobeto ez badozu abisatzen baino, Aldo zuenien aukera dakasutenean, aukera baldin dakasuten, mesedez, eskertuko genizuke abisu hori pasatzia, gure tranquilo geratzeko, baina hau ez dator, ez dela batzutan ibiltzen gira, igual bateitzen, ez diguzue hartzen, edo, orduan, alba dozu ebintzen, ez eskatuko genizueke dei hori itxia abisatzeko. Segurtasuna gaitxik ere, ziurtatzen dugu, batez ere, iristen geranean, ekintzatik anbueltan, topagunera juten geranean, da horrek jasutzera zuraztenean, jende asko elkartzen gara bertan, orduan, segurtasuna gaitxik, bai alde batetikan,
zitzaietaldiak, modu desberdinak ikusteko umiak badua zela, izan dela eskua txokatzia edo parete ikutzia, baina gustoko gakoen ere zuek umiak jasotzen dozuenean, edo umiak berak ziurtatzia zuek ere agur esaten digutela eta lagun lasaixo geratzeko, zitzaia lasaixo geratzeko, zazkinean un asko izaten dira, eta momentu horiek pixkate aldrebesa izan aldiaz. Bai, bidali zuegu ja galdetegi bat, alde batetikan. Umian bila etorriko diazen guraso edo pertsonen baserrenda bat jartzia, eta hortatik aparte ere, ekintza dagoen bitxartian, dei baren bat itxen badugu, mesedez ziurtatzia, deitzen dizugun telefono hortan norbaitxek hartuko digula. Hori guretzako garrantzitsua dalako. Bai, udaleku bukaera, udalekoak amaitzen dira zenean, beti momentu asebetetze inkesta batzuk, guretzako azkenean oso garrantzitsua jasotzia azkenean zuen iritzixak, udalizan nola jundan, zertan igual faia dugun, oso ikusten duzuen aldatu beharko genula, hau dena guretzako baliogarria da, gero biltzen gera, ikusten ditugu zuek emandako iritzoi guztiak eta kontutan hartzen ditugu eta saiatzen gera alik eta hobetuen itxia. Proposatzen dizuegu ere, saiakera bat itxeko, ezitzaien gana edo gure gana gerturatzen zaraztenean, euskera zuzentzia, adibidez, izan alda, egunon bat, edo gaixo bat, edo hasierako bintzat alegin hori, hau gure proposamen bat da. Eta gero amaitzeko ere esan, zuen proposamen eta karpen guztixak ongi etorri zadia zela, azkenean hori, zuenak inguriak eta jasotzen dugun hori handekin, poliki-poliki, hobetze guteko erabiliko dugulako hau. Hau izan da dana, ez dakitxo orain ningo duguna da igual pixkat aukera eman txatian idazteko, baldin badituzue basalan argitzeko, duen emago dugu denboratxo bat, eta, ez dela ere, eskerrik asko horregotiarren, eta bizo. Bai, adibidez, galdetu diguzue, irterak eta amaitzen diazenean, alguna amaitzen danean, umiak eta nun jasoko dituzuen. Leku berdinean, bale? Goizeko leku berdinean, lehen nielek esandako topagune horietan jaso beharko dituzue umiak. Lehen komentau duzu, apapanekuak adibidez kinkonian egongo diazela, apariketanekuak, hau bitxek ez dakate irterarik, baina, egunan amaian ere, apapanekuak kinkonian ekartuko gera, jaso beharko dituzue, apariketanekuak egongo zelaztie Elizako arkupietan, baina leku ederrera begira, firinfaranekuak Elizako arkupietan, baina olatokira begira, abixadanekuak pista beltzian, tren estazio goini gainean dagoan bidian, han bertan, eta aldenik aldenekuak egongo gera malan. Orduan, bai goizien eta bai ekintza amaitzen denean, eguna ordu batetan amaitzu edo bostetan amaitzu, bertan elkartuko gara. Gero, beste galdera bat da, ia aldenik aldenek segunetan dakan egun pasa, aldenik aldeneko egun pasa ostegunian izango da. Hau da, ostegunero, 4 astietan, ostegunetan. Aprobetxoko dugu esateko, firinfaranekua izango dela aste hartetan, abixadan aste azkenetan, eta hori, aldenik alden ostegunetan. Eixo, apariketan talde. Esan da nahi gantzitzarean. Hala ere, Augustia, lehen esan bezala, idatz eta bialduko dizuegu, bale? Oine hori galdetu eta erantzongo dizuegu, baina hala ere gero idatz eta aukiko duzu ere, eta hola edozein momentutan zalantzaren baldin maukazue, bertan halko duzu begiratu eta birgo goratu. Galdetzen duzu, ia zenbat aur dauden begiraleko. Apapanen
eta Filinfaranen daude 8 ume hezitzaileko, Filinfara, apapata, apaiketanen daude 8 hezitzaileko, Filinfaranen 9, Abixadanen eta aldenen daude Geixenez 10, Geixenez 10 ezitzaileko hori da. hori da, gehixenez 10 hezitzaileko. Gero ere dauzkagu praktikari desente aurten, orduan talde askotan daude hezitzailea eta praktikari. Gero badazpala lehen ordutegi xana printzipioz da, 10 ordu batak, bai, hori da ordutegi xana. Seme alaba gehiago, dakazu esenak, emateko margena 10etan umia egoteko bertan eta umia jasoa, umedanak jasoa izateko ere, edukiko duzu 10 minutuko tarte hori, baina ez lehen aulagatzeko umia aukera hori dagoelako baizik eta seme alaba bat baino gehiago dakazu esenok, lagatzeko bat, beste bat eta 10etan 3 seme alabak edo 5 edo 2 egoteko dagokien tokizan. Beste galdera bat itxen duzuen hemen da, ia ze telefonotara daitu behar duzuen, ia koordinatzaileon telefonora edo adibidez Atxutxamaikako telefonora deitzeakin nahikoa dan. Baldin bada abisatzeko aurren inguruan zer hau da, proiektu konkretu baten inguruan, imagina, papan daukat seme alaba eta nahi diote esan ez duala bizar edo gaur ez da gizerra ez du jakola bertan edo dana alakoa, hori dana koordinatzaile ditu behar zaio. Bai, eta printzipio baten koordinatzaileari, eta gero ikusten badugu koordinatzaileok dala beste, ez dakit, gai administratiboren bat edo bestelako beste zehozer, deituko dugu guk edo esango dizugu orduan deitzeko Atxutxamaikara edo ludotekako estora. Bidaliko jatzuen oharren taula horretan tukiko dozue koordinatzailean izena, emaila, baina, emaila jaso dozue printzipioz, bakoitzak bere proiektuan edo programan izena abenduan ni.eus izango da, eta baitxa udaldizan erabiliko den telefono zenbakizan. Telefono zenbaki hori egongo da erabilgarri, ordute gisa, baina ordu erdi lehena eta ordu erdi berandu. Hau da, 9:30 ordu bat erdiak egunero, eta egun pasetan, 9:30 5 erdiak. Hori. Eta bestelako zeu zer esan nahi badozue, gemaiez idatzi. Telefonoz behar. Bale, beste galdera bada, egun pasako egunetan, eguzkitako krema sartu beharko zaie motxiletan. Bai, hirugarren taula horretan, mugatu ere egun bakoitzen zergan eraman beharko dozuena. Hau da, irtera horretara eguzkiago krema eraman behar badozua, bertan agertuko batzu informazio hori. Irteretara bai, eguzkiago kremia seguru sartu beharko dozutela. Dizuet hori dana, taula horretan agertuko dala. Baina jantzixia, mainerakua, baskarixa, askaria, aldatzeko erropa, eduan behar bada edo zer gauz ere, idatzita joango da oharren taula. Bale, beste bat, aldean bakarrik etorri. Hori galdete gizan dakazue. Bai, hori da, atzo bidalitako galdete gizan, galdetze jatzue ia nola etorriko dian. Orduan hori dana bertan galdete gizan topauko dozue. Bale, taldiak itxixak dia edo bere adineko beste taldiekin jolaztu dezakete? Bai, taldiak printzipioz bentsat talde burbujak izango dira. Hau da, taldia egongo gara gure artean interaktuatzen, baina beste taldeekin ez dugu interakzio handirik, gertukorik ez behintzat. Izan lehike igual ekintza berdina itxen egotia herritik ziar, imagina, altxorraren bila bat herritik ziar itxen egotia eta talde bakoitza joatea beran aldetik. Jolas hortan igual batera gongo zian, baina ez jolastu elkarrekin jola gertu ez. Posible da jolasen baten batak bestian kontra, imagina, jolasia, baina ikutu eta abar, printzipioz ez. Ez bada dekretu aldatzen edo egoitera aldatzen, printzipioz ez. Ezin da. Ematen duz dagoela beste galderarik.
galdera gehiago egonez gero, idatzi edo deitxu lasai. Bueno, printzipio baten ez badago beste galderarik, amaitutzat emango dugu bera hau. Eskerrik asko, parte hartzen ibilizeate lako, idazten eta pixkate hori galderak itxentasuen zalantzak azaltzen. Eta, bueno, hori, nahiarak esan dagoen bezala oin, edo zein zalantza sartze dakazuela, igual, hemendik 5 minututara odan alakoa, idatzi guri tranquil, eta argitzuko dizuegu. Edo proposamenen bat baldin badukazu ere, jasoko dugu eta gero saiatuko gera, aldan egian proposamen hori txertatzen edo kontuan hartuko dugu intzen. Bale? Bueno, eskerrik asko. Hola. Hori, eskerrik asko. Eskerrik asko. Ikusiko bera. Agur.